Opa, hone bai martxa, zerauketik bai, nahiko? Opa, zorionak, zu baizu, 73 urterekin, horrelako martxa. Eta jendea atzetik, hau da jendetza, horrela bai, bagoak, Baionara. Venga, agur, Maineruko herritarrak, eskerrik asko, eta aurrera Korrika, tipi-tapa, korrika. Estiro. Edarto. Tipi-tapa. Mahsun Korkmaz Akademisi öğrencileri 15 Ağustos hatırının 14. yılına girişimizi... Evet, araymasın. Venga, apa, lezamak! Venga, hori atzerago, bastante bizkara. Atzerago, hori da, utzi lekukoari bizkata atzerago. Aurrera! Tipi-tapa! Ta nortzu ditugun eskati daue. Ez dugu esan ikusten bengalaien argiekin. Bengala hori bizkatatzen dago. Bizkatatzen, kontuz bengaldekin, jendearekin. Kontuz. Eta aurrera, eskolako iragazleak azarete. Haupa, aldapan bera errezago da, ez da? Ado ez? Ondo, bale, venga, aurrera orduan, gora lekukoa! Venga, eta txalo batzuk! Yalla, venga, txalo! Besa gora eta venga! Eta denok eskuinera, eskerreko ka... Venga, mendigorriakoak ere, mendoteka! Pero eta jende gehiago! Lizarrako jendetzaren ondoren begira zenbat pertsonak hartu beren hemen herrietan. Zirauki, Maineru eta inguruko guztiena. Venga, aurrera! Laizterra garez ere, Mendigorria eta Obanoz ere. Txalo bera bat, eskerrik asko! Opa, aurrera! Aurrera! Torri erdira, guztiok! Irakasle guztiok erdira! Eta lekukoa aurrera! Aupa Marisol, lekukoa gora! Lekuko aurrera eta hortxe irakasleak ere! Venga, hor eskerretik sartu barrura!